Bizkaiko Foru Aldundiko kultura zuzendaria den Gonzalo Olabarriak RTBL Bizkaia 2012 arte plastikoen aurtengo edizioa aurkeztu du. Aurkezpen ekitaldian RTBL 2012 erakusketan saritutako artistak izan dira. Alaiz Arenzana eta Maria Ibarretxen, Jon Macareno eta Mikel Di Perez Urkijo. RTBL Bizkaia 2012 arte erakusketa ibiltaria 29. ediziora iritsi da urten. Bizkaiko Foru Aldundiak antolatzen du Basauri, Sesta, Amorebieta Etxano, Lekeitio, Derio, Galdakao, Portugalete, Ortuella eta Gernika Lumo udalen laguntzarekin. Aurtengo edizioan, espezialitate guztietako 101 artistak egindako 138 lanek hartu dute parte. Aurkeztutako lanen artean berriz, 20 lan aukeratu ditu epaimaiak. Sariei dagokionez, lehiaketako irabazleek sariebek jasako dituzte. Lehen sarituak 5.000 euro, bigarrenak 4.000 euro eta hirugarrenak 3.000 euro. Aukeratutako gainerako lanek 2.000 euroko saria jasoko dute.